diska hortan, ze abesti berezien, bueno, danak izango ja, bakoitzak egiko bere berezitasuna, baina baten bat. Bai, bitxu, bagoena abesti bat, oindala 3 urte pasatxo, jaio zen neure alaba nagusia, eta bagize da, esaten dabe bizitza aldate dotzule, eta holan da. Azken horrek emote dutzu aldaketa guztize bizitzari, eta Berton idatzen otzan abesti bat, justo jaio zanean, handik egunen batzuetara joan nintzen apurtxu bat konposatzen, eta oso politxe geratu zen. Bera June deitzen da, nire alaba, eta bestia June. Zenean, burua utzi asko, larre. Ados. Baina egize da, hori, jendeari asko guztia jakolako, eta super simplea da. Baina, azken moten dau, nik aita bezala izten dutza da zen gauza batzu berantza. Bale, honena hori entzun, aldi hau entzun hori, ikbota aldeka abesti hori. Noski. Irrikitan gitxaudek entzuteko, irrikitan. Vale. Nik unguneko hau txukuntzen pixkat, eta abesten, hau de gauza polita. Ziona, holako kantautore bat eukitzia hemen, bakarrikan dana iteuna. Abestu, musika jo, eta sukaldatu bai, eharra. Bapatean, agertu zinan, ta geure mundua goitik bera aldatu zenuen. Zeure begi, haundi hoiekin, geure bizitzari buelta eta buelta ematen. June, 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 gauero ipuin berri bat, asmatuko neuke june, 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 gauero. June, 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 gauero ipuin berri bat, asmatuko neuke june, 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 gauero ilargi bete. Ze polita, Josu, ze polita, opa, June. Barroan sartzitu gira bestiak, oso ona, Josu.